Beno ba, nik bukatu dut nire lana. Baina ez dut alde egin nahi zuei lantxo bat egin dezazuen eskatu gabe. Ondoren Miranderen laugarren poema bat entzungo dugu. Badakizue, hartu boligrafoa eta papera eta idatzi bertan zuen iritzia. Ondoren klasekideen aurrean azaldu. Beno, aio. Aintziko urerat, ilargi laurden bat erori zan. Zuri, jori, gaueko zitu zori. Igelek jandute, igeltxo igeldariek. Orain aldiz, intzirika daude igel igeltxoak. Igel, igeltxo zoroak. Gau minean, aintziko igelek dute. Ai, ei, ilargi min.